Kabala saioa 2023. Hau da, reggaetoieko intro bat bezala. Bueno, ongi etorri, Kabala saio berrira. Gaurkoan baitugu bi gonbidatu super berezi, behar bada ezagutuko dituzue, behar bada ez baituzu ezagutzen orain, bai? Beraz, ongi etorri gure saiora, Aibi eta Sara. Txalo bero bat. Eskerrik asko. Txalotuko dugu, ez? Apur bat bai. Buke bai. Zer modu zaudete? Ondo, uste biak nahiko lotia gerala, ez? Bai, total. Gaur deskantzatzeko eguna. Ondo dago, lo egin behar da, ez mezu hori eslarazi behar da. Bueno, baukagu hemen, lehenengo engoet esaldi bat errekuperatuko dut, bago esaldi bat euskal kosmologian edo irudi men kolektiboan dela kantatzen ez duenak zorionik ez du, ezagutzen duzue? Ba, nik egia esan, ez, zenun ezagutzen. Nik daukat entzun da usteet edukia ezakit justo esaldi horretan, baina bai entzun dudala mezu hori, desentetan. Bai, nik txikitan. Ados zaudete? Bai, guztiz. Hola da, bai. Horri ja ona da. Beraz, hasteko nahi nuke zuek zeben bura orkestea, jakitea zer egiten duzuen zein da antzuen esparrua eta dena? Bai, nahi duzuena? Bai, Sara, bai. Bale, bueno, ni Sara Zuzaia naiz, Donostian jaioa, eta musikaria naiz. Era berean baita ere gure bazterrak promotorako kide, beraz nire hogi bida hori musika, bi esparruetan. Eta esatzen nobe Sara Zuzaia edo Sara oso erraza dela? Oso zaila. Badakizu badagoela meme bat horrekin Twitterren, edo hori gaur ikasi duzu? Gaur ikasi dut, gaur kontatu didate, eta egia esan hori izaten da lehenengo txista norbait ezagutzen dudanean, izaten da lehenengo mezua, así que, bueno, ohituta nago pixka. Bueno, berriro egin dizugu orduan. Saio honetan oso originalak izan gara eta berriro egin dizugu. Baina alduzu bilatu Twitterren, ze badago, ikusten memeren bat. Bikain, bakizu jarraitu behar duzu orduan Sara Zuzaiaren musika. Eta zu, Aibi, nor zara? Konta iguzu? Ni Aibi naiz, Tolosarra, 25 urte ditut, eta, bueno, musika mundu hasi nintzen, pixkat artista izaten guen dela 2 urte, berez dantzaria naiz. Eta nahi nun pixkat, dantzaiteko musika, euskal kulturan sustatu, eta horregatik hasi nintzen kantatzen. Euskarazko musika, gehien bat reggaetoia, sortzen, eta, dantzaria naiz, abeslaria baino, gehiago, baina, artista, generalen. Horren egiten dantzat eta abestiak dituzu biak batera, ez, bideoklipetan edo nola? Hori da, eta bai nire dantzarientzako showetan dantzak dena prestatzen ditut, dena, hoi pixkat iruran artean baita ite dugu, baina, dama show ikuskizuna abestia, baina, pixkanaka ikasten ari naiz. Izan barrago, dokazula ere luka on point, hor naranja fosforitoa gustatzen dira bat. Eta orduan lasai etorri zarete zuen musika orkestera, ez gaur ez goaz musika jotzea, ez abestera gaur hitz egitera gatoz. Gainago askokin. Ze ondo esan behar nun, musika jotzea ondo, baina hitz egitea batzutan bai, oso ondo. Entzun behar da artisten ahotsa ere bai, ez soilik abestiak. Eta gehien bat igual, guk guretzako betikoa egiten dugu, eta askotan igual kontzertuak ematen dituzu, eta esatezu, ostras, ari nahiz errepikatzen pila bat, orduan aldatzea pixka bat kontekstuz eta beste zehoz egitea, baita guretzako nik uste dela oso erabilgarria. Hori da, gaina ez dezu zure burua guztiz espresatzen kontzertutan edola, eta olako gauzetan jendeak zure burua gehiago ezautzeko oso ondo etortzea. Ongi dago, registro aldaketa, ez? Eta badut galdera kurioso bat, noiz izan zen zuen azkeneko kontzertua eta nun? Hau kuriosidade gisa jakin nahi du salseo. Nik larun batean izan nuen, errenterin, así que duela, oain dinago resaka emozionalarekin. Oain dira damazu zurekin orduan larun bateko energia. Horatik inbartzen un lo behar bada. Nire azkeneko kontzertua, guain dela 2 asteburu izan zen Lazkaon. Eta mundu guztia guain dikan, zemuz kontzertua da ni super ondo. Guain dikan orduan, nahiz 2 aste pasa, baduzuan adrenalina gorputzean. Bai. Super ongi. Mil esker, eta orain emango diogu tartetxo hau, Unairi, Tori zuretzat Unai tartea. Uda gerturatzen ari da, giroa eta eguraldia epeltzen ari da, eta zertaz hitz egingo genuen bestela musikaz ez zen, ezta? Festak gertu ditugu eta melodia berriak pilpilean daude. Euskal Herrian egia da azken hamarkadetan musika asko aldatzen jundela, eta gitarra eta trikitixa
alde batera utzi ditu ordenagailuei leku berria emateko. Esan bezala, garai berriak aurrera doaz eta melodia ere bai, eta festetan giro desberdina nabaritzen hasia dugu, ezta? Musika tradizionalistei bizkarra eman diegu eta reggaetoiari eta elektroari edo musika elektronikoari lekua utzi diogu. Gaurkoaz hortaz hitz egingo dugu. Ez da ezer pasatzen musika berria probatzagatik, ez da ezer pasatzen trikitixa alde batera uztagatik, perfil berriak ditu eta baita garaiak ere, eta horrekin batera musika ere. Gaurkoan kabalan, musika. Bueno, mila esker nahi zure hitz ederrengatik. Orain, hasiko gara gure objektuen ariketarekin. Nork nahi du hasi, nork nahi du erakutsi ze objektu ekarri duen? Neble mazu hasiko naizi. Beraz, nire objektua ez da fisikoa. Ez da fisikoa da lehena, ez dena fisikoa, interesgarria da. Bueno, objektu fisiko bihurtu daiteke, baina berez ez da fisikoa. Eta nire objektua, QR bat da, interneten jarriet QR, hortxe ez dizut. Horren grafikoa da, ez? Objektu grafiko bat da. Eta zergatik ekarri oso QR bat? Gaur egun ikuste musika entzuteko modua pilo bat aldatu dela, musika kontsumitzeko modua baita, eta nire inguruan eta gazte inguruan adibidez denak Spotify, YouTube, interneteko plataformak erabiltzen dituzte. Eta horregatik erabakiet QR-a ekartzea, disko bandik guain dela urte asko ez dutela erosi eta QR-a ekartzea erabakiet. Egia, dara, formato berri batez musika kontsumitzeko QR kode baten bidez zure mugikorrak egiten duela musika hori nola da erakutsi edo. Eta gaina edozein plataforma, edozein gauza, bideo, pilo bat gauza ateratzea daude QR desberdinetatik, orduan horregatik ekarriet QR bat. Eta zuk baduzu musika QR kode baten barruan? Bai, gainean ere azkeneko diskoa jertxe formatuan indet QR-ekin. Ze azkenen nik beti leheno bai erosten ditun disko asko eta asko gustatzen zaizkiten, baina aparte daukaten enpresa bat pixkat naturakin eta kontsumizioakin eta oso ikusi edo zentratua eta esan dut, gaur egun disko bat eroste balin bat, geratzen zait hor eta ez daukat reproduktoreik. Orduan, rollo pixkat medio ambiente edo baita zaintzeko QR formatuan indet diskoa. Jertxe batean, originala da hori? Mila esker zure objektuaren gatik, lehenengo objektu ez materiala ekarri zigoztu beraz. Bikain, mila esker. Eta zuk, Sara, zer ekarri duzu? Bueno, nator analogika, total. Uste izango gala kontrakoak. Egia da, objektua ez gehiago pentsatu, ze nahi zenteratu, txetik atera baino minutu balenago, literal. Eta orduan, esan dait, bale, a ber, musikarekin lotura dauen objektu bat, txikia eramateko, eta da pixka bat arrazoian nola eritzen naizen onaino, orduan ekarri dut diapasoi bat gogoratzen zeraten. Ke guai. Gaina, buruan jartzen badezu, entzuten da super ondo. Buruan? Ez duen zagutzen taktika hori. Trukillo. Bai, eta da pixkat, ez dakitu objektu bat lagundu jana onaino iristen, pixkat gorrotu dut baita ere. Ikusten dut eta daukat hor sentsazio bat oso txarra, ze gaizki pasan nuen kontserbatorioan, kriston ordu pila bat, klaseak negarrez bukatzen genituen, zan oso kainero, gaizki, baina bestalde batetik erakutsi dit asko, eta uste bideo honetan izan dela hori, garrantzitsua. Ze diapasoi bat zer da notak nola da afinatzeko ez da? Ematen dizu la bat, orduan horren bidez, jakin dezakezu, daukazu orientazio bat. Orduan da objektu bat maite duzuna, aldi berean ere sufrimendu eragin dizuna, ez da, esan duzu, kontserbatorioan. Bai, ikusten dut eta malas vibras, literalki ez. Bai, literalki hori da, nota hori gaizki. Mila esker zure objektuaren gatik, Sara. Begia, badira bi kontraste, bata da analogikoa ez, musika hasten duzuna solfeoa egiten erabiltzen duzu, eta besta gaur egun mundu digitalen honetan dauden gauzak. Oso interesgarra ikustea musika berritzaile mundu honetan dauden alde guztiak. Kontrasteak eta... Bai. Sartuko gara saltxan orduan. Lehenengo galdera izango da, eta zuek apura azaldu zer moduz, nola egin zenuten musikan sartzeko, nola hasi zineten musika sortzen, zer erabakiatzen duten hortarako? Zer izan zen, egun batetik beste izan zenuten, nahet artista izan edo nola izan zen?
Jo, nire kasuan izan zen denbora guztien erabaki bat nik hartzen nuena, eta gurasok esan zeiaten zuk hartu ez erabaki hori, eta oso txiki hasi nintzen, 5 urterekin ja, esan un akordo ja egin nahi dut. Bezakit zergatik oso, no? Hasi nintzen horrekin. Akordeoia zu baina hundigoa. Bai, karo, eta kriston pixua eta kriston, bueno, ez dakit, hori nekan buruan eta hasi nintzen horrekin, eta klaro, pues, horrek erabantzian gero pues, ikasketak eta batxiller eta dana, kontserbatorioarekin, ez, guzti hori. Eta zan oso sistema tradizionala eta nire ustez pues, oso antzinakoa, ez? Osa ikasten genitun kantak zian, pues, Bach, estilo hauek, eta orduan egin nuen 12 urterekin pixka bat horren kontra altxatu nintzen, eta hasi nintzen nire gelan egiten justo, pues, esaten zizkiaten regla horiek ezentziala hautsi nituen danak, eta genuen pues, nire musika, ez? Eta orduan pixkata izan zen hori, osea, beste bide bat hartu nuen nire aldetik, eta hasi nintzen raparen munduan, lagunak nezkan, ezakize, eta hor, pues, haciendo koritos, tal, Bai, eta gauza batek erabantzun bestera, reggae mundu maite bile nintzen, bueno, musika estilo pila bat ikutu nituen, eta lehenengo talde izan zen The Roof, hasi gainela akustikoan jotzen, eta hortik aurrera, pues, etorri izan erabe, gauza batek ekartzen du bestea, pixka bat. Eta hor nik utuzu gainera, musika estilo asko esan duzun bezala, ez? Baduzu kuriosidade hori orduan frogatzeko, ez? Nire ez pixka bat outsider esaten dana, ez? Osea, bai, nik uste orain orokorrean bai garala danak pixka bat dana, baina bere garaian, zan askoz estilo bakoitza zeukan bere pertsonaia, ez? Barruan, eta oso itxita zegoen. Eta nire nintzen pixka bat, pues, pertsona bat nijoana nire kontura gauza pila bat probatzen, ikasten, baina nintzen ez zerrez ez dara. Orduan horrek eman dit, pues bueno, irekiria bat, eta bai hori. Ke guai. Osea, pila bat estilo ez hautze dituzu eta jorratu dituzu. Egin ditut hori da. Egia da, momentu bakoitzan ikustez gerala estilo bat gehiago, ez? Osea, dazkazu gusto markatuago batzuk, eta baina hori da pixka bat nondin atorren, eta hori baita askotan egiten digu, izan nintzen, baina polita da baita ere ikustea, eta ulertzea horrek eraman gaitula onaino. Horro izan zinen, baina bazara liberean estilo guzti horiek, ez? Hori da. Hori da, zu egiten zaituzten olako, ez dakit, hortzadar koloreko aterki bat. Total. Ez horlako zerbait. Eta adibidez, etapa bakoitzan baduzu musika estilo bat, edo aluzu lotu musika estilo bat aro batekin, zure kasuan adibidez, edo aro bakoitzarekin? Bai, guztiz. Guztiz. Osea, hasi nintzenean rapa, gero reggaea, metal munduan baita pila bat ibili nintzen gehiago ikusle bezala, eta horrek eraman nindun como al post-rock, melodiko, tal, bueno, estilo asko. Egia da, hitzez ezakidala oso ondo azaltzen agian, baina bai sentsazioa dazkat oso argi. Baina, klaro, sentsazioak ezin dira azaldu, ez? Ez, hori oso zaila da azaltzea, bai. Ja. Interesgarria, ikustea hori aldaketa guzti hori. Eta zuk, Aibi, zu nola hasi zinean mundu honetan? Ni musika munduan hasi nintzen txikitatik baita, 6 urtekin hasi nintzen baleta iten, pianoa jotzen, solfeon, osea, eta dena zan oso klasikoa, euskal dantza baita inun, dena zan klasikoa, tradizionala, koroa baita, osea, muy reglamentario. Eta guain, osea, utzi nun adolescentean nintzen en plan, soy tonta, y me la suda todo, pues utzi nun musika guztiz, eta unibertsitatekan bueltan, etorri nintzen Tolosa berriro, eta esan nun, zehozen egiten musikakin, porque ja, nire pertsonalitatea jorratuta eta dena neukanen, esan nun, musikakin jarraitu nahi dut. Eta hasi nintzen dancehalleko klase batzuk ematen, eta oso gustoa, oso libre, osea, zan como musika estilo bat guztiz libre sentiarazten ninduena, eta horrek bultzatu zuten autoestima gehiago eukitzea, eta bueno, gauza gehiago egitea musikakin. Eta horietako baten, produktore batek, ekoizle batek Instagramez idatzi ziten, en plan, pues talentoa aukazu, nahi bazu zeo zeite du batea, eta en plan, venga, vale, pues no le digo nada, que no, venga, aurrea. Eta hortik aurrea hasi nintzen behakin lan egiten, gauzak ateratzen hasi zian, publikoak, ez dakit, harrera ona eukizun, eta, bueno, hortik hasi nintzen pixkat artista izaten, bai dantzatzen eta kantatzen. Orduan, apur bat joan zen gutxinak, ez zen apur bat zergatik ez baten ondorio ezentzu batean, ez? Bai, hori da. Interesgarria, batzuk, modu bat ikasten duzula txikitatik, eta gero beste modu batean amaitzen duzula norabait olako gauzak egiten, ez polita ikustea ez duzula musikalizateko behar bide bat, ez dago bide zurrun bat.
De hecho, nik uste dela musikaren klabea da hori, ez dagoela bide bat. Eta segurazki zuk ez bazen utzi bere momentuan, orain igual ezen une egingo. Claro. Bide bakoitzazka bere... Bai, eta berrik ustea eta dena guztiz azertzea oso ondo etorri zain nahi adibidez. Igual beste bat egitorri zaio konstantzia hoi eta mugimendu desberdinak ikustea zure kasu bezala. Nahi guain pixkat pena mateite, osea, urte horietan ez dena ez errinda, en plan, jo, tio, pilo bat denbora galduet. Baina, bueno, beste gauzatzuk ditut, eta jazta. Baita askotan gauza bat kontatzeko bizi behar da, eta hori da superimportante. Osea, que... Bai, eta guztiak balio dizu azken finean. Bizian, nik kasuan gauzat da, egiten duzun guztiak balio dizula gero beste esperientzia bat entzat, beraz, denbora galdua ez dago. Tal cual. Hori, eta zuek egiten duzuen biek euskaraz musika, ez da euskaraz abesten duzu orokorrean? Bai ez? Bai. Zuk dena euskaraz ditezu? Ez, dana ez. Baina hasi naiz, euskara lehen zen oso gutxi egiten nuena, eta orain da gehiena, eta gero erdera zehose baita ere, eta ingelesa ja akabo. Ez duzu zer egiten da ingeles ez oin? Ez que galdu dut, gainera. Ja, ez dakit ondo hitz egiten ingelesez eta ez dakatzen zuri. Nahi, iguala pasatu zaite. Bueno, nahi saiatu ingelesez ez egiten, baina gehien bat euskeraz, eta erderazko kantatzuk baita gusta ez zaizkit, azkenen nire bi hizkuntzak dira, orduan nahiz da euskera garrantzitsu nahi izan. Horren nahi zua probiak, baina alere euskaraz egiterakoan nola kudatu duzu ez? Musika demagun, kakotxtartean berritzaila egiterako garaian, nola egin duzu ez uztartzeko kanpoko edo herriko erreferenteak zuen musikan? Ez euskal erreferenteak edo zuen herrikoak, bertakoak ere bai, euskara sortzen duzuenean horrelako musika estilatzen behar bada ez dienak lotzen zuzenean euskal musikarekin? Nik usteet hor aldaketa dela igual erabiltzen diren tresnak, eta erramintak, orduan musika egiteko garaian soinuak ezberdina dira, baina musika da matematika azkenean, eta kodigoak berdina dira, orduan egiten ziren melodiak guk nik usteet erabatean erreplikatzen ditugula. Orduan badago zenaren parte handi bat, baina esango nuke beste hizkuntza batean, beste tresna batzuekin, horregatik. Nik baita noa barituet nire estiloa urbanoa da, eta urbanoa reggaetoia, eta kritika asko dago. Esan mundu guztiak kontsumitzen du reggaetoia, baina gero euskeraz danen, da en plan, euskeraz mierda bat da. En plan, ez da, desberdina da, baina azkenen baita reggaetoia da, eta da zuk ez zutezuna etxen beste hizkuntza baten gaina zure ama hizkuntzan. Ez dakit, jendeak baita pixkat desvalorizatu iteu euskerazko reggaetoia edo beste modu bat dananen euskeraz. Eta zu nola defendatzen duzu jendeak kritikatzen duen, itezu euskarazko reggaetoia? Ze nik uste jasko zaitu nolako kritikak ez da? Bai, baina gustatzen zaite. En plan, pixkat pentsara ziteiet, guain hau esateiet, en plan, azkenen berdina da beste hizkuntza baten, da gaina zure hizkuntzan, nola ez dezu baloratuko zure hizkuntzan dan zehose ez, eta orduan gatzia dena, pues igual, bai. Hori da betiko hipokresia, euskaldunak dantzatzen Daddy Yankee, baina gero euskaz bali madre. Hori da. Ai ama, ez. Karo, baitago, kriston komplexuan ikusten, eskoletan ikusten da pila bat, gu juten gara ez emakumeak oltzara izena duen proiektu batean, eta galdetzen dezunean euskal musika, eta denak, zute lotxa ematen diez, eta hor dago kriston lan egin barra ze ja gazteria horrek, hain naiz hitz egiten DBH-ko gazteak ez, lotxatuta balin badaude euskerazko musika horrekin, gure adinakin berdina pasatzea azkenean. Behar da konpondu lehen baren azken finean. Ebiz referentekin zen, zuk baduzu abesti bat gaztelaniaz dena, baina baduen Mikel Laboaren sample bat, ez? Nola egin zen hori, hor bago referente bat ere sartu duzuna bertakoa? Azkenen, justo hori izan zen euskal kulturan gauza importante bat sartu nahi nuna, eta opeio mundu guztiak ezauten, esan du, venga, ingoet, reggaetoia, justamente guainitzen deun temataz, horri kontra egiteko pixkat, eta esperimentu bezala ondo aterazan, eta aurrea, jendeak horreziten ez erresan, ze baita, klaro, erderaz da. Orduan horretan baina Baina, jendeak bai atentzioa dituziten horregatik, baina positiboki. Bai. Egia euskal kultura lehen ozan trikitisa, lehenikan bago ideia hori euskal kultura trikitisa dela edo euskal musika. Ez dakit, hori gotea izugarri ez da, baina, pasakinen trikitisatik, pasakinen rock radikal baskora, ez da, izan zen apurketa izugarri eta garaian zen deabrua. Eta orain apurtu da berriroz, nola apurtu da eta berriroz zein da deabrua euskal musikan?
Jo, nik uste dela sensibilidadea, uste. Osea, jungera esan dezun radikalismo horretatik ez, eta baita ere aktituden edo izaera oso matxiruloa, nire ustez euskal musika zen horrela, eta izan hartzenean ez, oso oldarkorra, eta uste dut ari garela pasatzen sensibilidade bat duen musikaren erabatera, eta uste dut publiko deixente dagoela inkomodo horrekin. Osea, Twitterren ikusten da. Bai. Eta aparte baita, leheno dena oso politikoa zen, eta hola zen, eta ez bazea hola, mierda batzea, baina guain, ja, hoi, pues, zuk esan dezkuna, sensibilidadea sartua, edukazio gehiago dago, en plan, zabaldu ingea, mundu osoko musika etortzea, orduan ja, da, como gauza herrik sartzeia eta aldaketa beti da ondo, naiz eta batzui ez asko gustatu. Eta gero gainera nik uste dut, oraingo entzuleak ez dula estilo bakar bat kontsumitzen, ze dena, ez? Bai. Fluye un montón. Bai, mundu guztia galdetzu jozu zein, zutezu, pues, de todo. Eta hori dago ondo ze estena bat sortzen duzu non publikoa den garrantzitsua eta ez zain beste musika estiloa. Eta horrek egiten du baita taldeak eta artistak izatea guk bintzat irekira oso handia daukagu eta indezakezu erregetoia, baina gero igual kumbia bat sartzen duzu, no pasa nada. Bai, badukazu registro gehiago egitea, ez? Eta horrek ematen gaitu baina beste gai batea da globalizazioa, ez? Hori beti dagoela hor, badirudi. Baina adibidez, asko kritikatuko dute ez adiz autotunea, ez? Bago autotunefobia handian ikuste dut euskal gizartean. Eta asko autotune hori kanpotik ekarri da, edo reggaetoia, edo ez dakitze estilo kanpotik ekarri da, eta ez sortu behar da hemengo musika, baina hori zer da, hori uste duzue euskal musikak alduela kanpoko eraginak hartu gabe aurrera egin, edo zer ikusten duzue? Gaiz autotunaren erabilera, ez? Nik uste dena da hola globalizatuta, eta gauza hori de, bai, etorri da, adibidez, musika reggaetoia, nire ustez Euskal Herrin arrazismo asko dago eta horrek baita eragiten du. Ze adibidez, roka etorri zen estatu batutik edo, ez dakit, Irlandatik o lo que sea, eta orduan ja ez da ez esaten roka alako. Baina autotuneekin igual, nahi askotan ez dut, ja, baina eskezuk autotune erabiltzezu. Baina eskez dakizu zer dan autotunea. Osea, da en plan edizio bat, zure hautsantzako, edizio hortatik anateatze balin bazea, osea, ez balin bazu ondo entonatzen, lan bat ez balin baiozu ematen prozesu horri, autotuneak izizula ezertako balio, orduan. De hecho, zaila da kantatzea autotunerekin, hay que decirlo. Baten dudala tontakeri bat, baina autotunea erabiltzen jakin behar da baita. Bai, prozesu bat da. Jenak lotzen duzen autotune ere bai apur bat irudi horrekin ahots robotikoarena, baina horiek ez du zertan izan behar txarra ere, ere ez? Azken fian badia aurre iritzi batzuk badaudenak. Da, tekstura bat gaitzen diozuna kanta bati, musika estilo bati, eta zu, ez? Gitarran pedal bat erabiltzen duzun bezala, pues ahotsari ematen diozu bizitza propioa eta pedal bat da. Bai, hori da. Filtro bat bezala jendeak gehiago ulertzeko. Harrigarria duela gutxi ikusten berrian, iritzi artikulu bat, autotuna eta musika elektroniko kritikatzen, esan duzu, baina garai batean kritikako zuzten beste instrumentu batzuk gaur egunean nahiko ezarriak daudenak, beraz. Bai, eta gero aipatu duzu zuek ere bai apurat, politika edo horrekin lotu bat mezua, ez, kantuetan. Euskarazko musikak eduki behar du mezu bat, edo aiz zuek zuen musika sortzen duzuna mezu konkretu bat jartzen duzue, edo nola ere baten duzue prozesu hori, mezu bat nahi duzue transmititu? Nire kasuan, mezuak dauka geroz eta garrantzi gehiago. Euskararekin bezala joan da pixkat espanditzen, ez? Eta uste kantatzen duguna edo idazten duguna da nor garen, eta era esplizitoan egin daiteke edo era ezain esplizitoan, ez? Baina beti adieraziko du nor garen. Eta horregatik iruditzen zait garrantzitsua letren erabilera eta kontun hartzea letrak, ze bai definitzen dute asko zer lortu nahi duzu musikarekin, ez? Ze komunikatu nahi duzu musikarekin. Eta gure kasuan, nietan ere taldekideen kasuan, gure generazioaren ahotsa izatea egokitu zaigun ikuste dut, baina ez da zeuzel, ez da autopentsatu bat ez dare, Osea, letrak egiteko garaian da askoz igual barrutik ateratzen den zehose, zarena komunikatzen duzu eta horrekin gero konektatzen duzu agian, gure kasuan bezala agian gure generazioarekin. Bai, hori da, nik uste mezua beti da, hola. Eta mezu horrek baita zehose politikoa sortzeu, porque azkenen da, como zure
zuzeana eta zuk eraldatu nahi dezuna edo espresatzezula. Orduan, bai da zehose barrutik ateatzen zaizuna eta gero, pues, igual nahi zu modu batea esan, baina zuk esan zu ezela, pixkat pentsatu imazu, ze igual erreferente izatea aukazu jendeantzako eta buelta batzuk emanen eta orduan ja finkatzezu. Bueno, nire kasun hola da behintzat. Adibidez gertatu zuei norbait joatea zuen gara zatea, zurei letrak edo hitzak ikutu duten, zebait nigan edo zaitu super ordezkatua aritz horiekin, hori gertatu zuei adanik edo? Jo, niri duela gutxi kanta bat atera nuen eta jende desentek idatzi zian negarrez, ez? Negarra eragin ziola. Baina gero kuriosi izan zen zen letra, bakoitzak bere erara ulertu zuen. Osea, esaten ziaten, bai eske esaldi hau, eta galetzen nuen, eta nola ulertu zu esaldi hori, eta zen kontrakoa. Osea, esaten nuen kontrakoa. Orduan hor baita sartzen da pila bat entzulea eta letra hori eta behaien situazioa edo... Hori da. Osea, zuk esatezu zehose, baina entzuleak hartzen du beste zehose. Orduan hori baita da kuriosoa, ez? Eta, bai. Emozioekin lotura hori azken finean. Bai. Ni baita, nire azkeneko diskoa pixkat justizia sozialan ingurun izan da. Orduan pilo bat neska etorri zaizkit, bortxaketa bat denuntziatu eta azken finean. Orduan pilo bat jende etorri zait eta bai euki apoioi den plan jo, nahi baita pasa zait, bai eskerrik asko kontatzeagatik eta hola espresatzeagatik eta bai azken iriste zaio jendeai mezua, bueno, zure kasun esan dezun bezala, pues jendeak interpretatzeu, pues beha da hon momentun bezala, baino... Jo, ba, ze garrantzitsua hori, ze oso nik uste ausarta zarela hori egiteagatik, eta ni bai dakoat azken aldien sentsazio bat, dagoela gauza inkomodo pila bat esateko, ez, eta uste hori dela bidea. Tabuak pixkata ustea eta aurrera itea, porque edukazio sexualan ingurun adibidez, eskez dago ez zer informazioa, eta beti dago lotxa hoi edo zesan guten. Eta biba zure hori egiteagatik, eta azken hori balin bada mezu bat helaraztea zer da, ez? Sortuzu referente bat zenbat neska garentzat, eta zuk zeu bizitzan zerbait, eta egiten duzu hor mai gainean jarri, eta jendeak emozio horrekin konektatzea, eta zerbait aldaketatxo bat ere eragitea, ez? Ostras. Bueno, dago jendea baita esateula lo. Bai, bueno, disko jaterazu, pues, fama irabaziagatik, sabes? En plan, bakit gezurra dala. Baina, bueno, osea, beti ongoa edozein pertsona edozein esaten. Beti dabe kritikak, hori da gauza bat ikasi barra bizian. Kritikatuko zaituzte, baina, bueno, zuk zurearekin eta aurrera. De hecho, nik uste positiboa dela, kritika izatea. Osa, zeu zera egiten ari zera. Hori da. Ja, inkomoda idea jartzen. Hori da. Ez da bai da balin badago, da, nunbait ikutu duzula, ez, hori azken finean. Eta, bueno, behaz ikusi egin dugu repaso bat euskal musikaren panoramarena, ez da? Zuek, baikorra ikusten duzue egoera edo ezainona, edo nola ikusten duzue? Laburra amaitzen joateko behar bada? Depende baita zeinen aldetik. Osea, esan musika aniztasunaren aldetik oso positiboa iruditzen zaiz, edo airea sortzen gauza pila bat eta guzti hori. Musikariaren situazioa zein den ez da inona. Bai. Naiz eta musikaren industria Euskal Herrin oso garatuta dagoen, danak obratzen dute artistak ezik askotan. Lehenengo fasean, artista emergentes. Baina hori dago, nire ustez problematika dago hor, daude talde eta artista pila bat ezin dutenak hortik atera, eta beraien mezua entzun behar dela igual, ez? Eta orduan daude pixkat bi liga bezala, eta uste falta dela erdiko zehose pixka bat bi horiek bateratzeko. Ados? Bai, guzti, totalmente ados, nago, esan dezun guztiakin. Azkenen referente gehiago, edo musika desberdin gehiago, edo ez dakit, pilo bat zabaldua. Euskal Herria dan itxiakin, ustez, en plan, oso itxigea generalen. Bueno, nien naiz konsideratzen, igual zuek dezta. Baina, daon kultura itxiakin dena pilo bat irikia, eta horrek baita nire ustez musikak asko aldatu du, eta asko lagundu du. Gero da, aber artista nola da hon, edo aber aldun horrekin aurrea jun, edo ez, pues, batez ere ekonomikoki edo denbora aldetik. Azken filan beharna da, artea, sorkuntza, betxutza finantzatu ez, apurate esparru guztan gaztetan bezala. Bai. Beraz, da egin daialdi bat mesedez, sorkuntza garrantzitsua da gure bizitzan. Bai. Bai. Esan zan oze, ez?
Eta baut azkeneko galdera bat, bazarete motoamatxoak? Motomami? Bueno, bai. Bai, ni bai. Ba, ni dudakat, ezakit. Es que Dakar Rosalia nik uste dut, como en... Bueno, es que depende lo que preguntes. O sea, zein da galdera. Zuk nola kontzertu zure burua, zure identitate nortasuna. Bale, nes neutroide badit. Ados. Zara moto. Moto. Motomami ez moto. Ba, ezakit. Motomami, eske ez dakat kontzeptua igual... Agian Twitterren biatu beharko duzu. Begiratuko dut, bai. Ja, ni pentsatuen motomami, moton ibiltzen naiz. Bai, soy motomami. Pentsatuen. Mila esker hona etortzatik hitz egitera, plazer bat izan da, eta, bueno, zoazte danak entzutera, bai Sara Zozaia eta bai Aibi, Spotify eta toki guzietan, eta bestu ezazu eta jun kontzertuetara. Eskerrik asko. Eskerrik asko, mi esker. Eta mi esker zuei. Beraz, txalo bero bat.